Atseden hartu. Geldi. Ez mugitu. Ohean egon. Lasai. Horiexak ziren aginduak ospitalean, egonaldi baten ondoren eta ebakuntza luze edo motxa egindakoan. Batez ere adineko gaixoekin. Gauzak aldatzen ari dira ordea. Erabat. Mugitu, saiatu, ez etxi, altxatu, ibili. Ari, horiexek dira orain hitz magikoak. Ez da kapritxo bat. Evidentzia zientifikoak bultzatu ditu paradigma aldatzera. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule. Zientzia puntu-puntuan 26. atala duzu hau. Ariketa fisikoa pilula balitz, ez legoke errezetatuko ez lukeen medikurik. Edo zein dela arrazoia, heriotza arriskua murrizten du. Kardiopatiak, garun odietako gaixotasuna, hipertensio arteriala, koloneko eta bularreko minbizia. Baita aguren erorketak ere, narriadura kognitiboa, antsietatea, depresioa. Nafarroko ospitalean egiaztatu egin dute ospitaleratutako zaharrekin. Eta argi gelditu da beraien egoera orokorra hobera egin duela. Eredua aldatzen ari dira ospitalean. Oatzean utzi beharrean gaixoak lehenbailen mugiarazten dituzte. Aldaketa hauen nondik norakoak azalduko dizkigu atal honetan Mikel López, fisioterapeuta doktoreak. Egunon? Egunon, zer moduz? Mikel López naiz, Altsasoarra, formazioz fisioterapeuta. Fisioterapia gradua egin nuen Tuteran, Nupen. Gero masterra Bartzelonan eta azkenean doktoretza ikasketak hemen Iruñan, Mikel Izquierdorekin eta Nicolas Martínez Beliarekin, zuzendari bezala. Eta oain Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea naiz, eta ikastalde gisa nabil Navarra Biomeden. Ariketa fisikoaren onurak Aiton Amonekin eta beste poblazio batzuekin aztertzen eta azkenean ariketa fisikoaren inguruan hainbat ikerketa lantzen. Mugitzeko diseinatuta gaude, eta hala egiten ez dugunean, morbilitate eta heriotza probabilitateak handitu egiten dira. Bai, hori da. Aspaldi badakigu mugitzeko diseinatuta gaudela eta gaur egun gure bizimodu estiloak aldatzen ari dira ez eta sedentario bihurtzen ari gara eta orduan hori aldatu joan bar gara ez eta ariketa fisikoaren onurak izugarriak dira, badakizkigu. Orain arte ez dugu lortu ez, ariketa fisikoa hortxe puntan jartzea eta horretan gaude Navarra Biomeden taldearen barruan. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ospitaleko eta Navarra Biomed zentroko zenbait ikertzaileek ikerketa batean ondorioztatu dutenez, 3 egunez bana-banako ariketa fisiko programa bat egiteak arindu egiten du ospitalean egotearekin lotutako desgaitasuna 75 urtetik gorako personengan. Ikerketa honen emaitzak Estatu Batuetako medikuen elkartearen aldizkarian argitaratu dira. Ikusi genuen duala aspaldi, hospitalizazioak zenolako kaltea sortzen zitun, batez ere Aiton Amonetan, baino beste poblazio batzuetan baita ere. Eta lehendabiziko gauza izan zen hori pixka bat objetiboki neurtzea, ez? Eta horri buelta emateko, ariketa fisiko programa bat aurrera eramatea erabaki genuen, eta lortu genituen emaitzak izugarriak izan ziren, ez? Lortu genuen Aiton Amonen traiektoria erabat aldatzea, hospitalizaziotik ateratzerakoan, eta emaitza hauek izugarrizko reperkusioa izan zuten, ez? Internazionalki, etorri dira beste herrialde batzuetatik gure zerbitzua ikustera, geriatriako zerbitzua ikustera, Argentinatik, Mexikotik, Erresuma Batuetatik, eta horretan esan dezakegu jaioa garela, ez? Arlo internazionalean eta horretan jarraitzen dugu pixkat gure bidea egiten eta ikerketak horri buruz egiten. Egia, bat adinekoek dute ospitaleratzeko arriskua. Alta eman eta urtebetera pazienten erdiek baino gehiagok ez dute berreskuratu ospitalean sartu aurreko maila funtzionala. Ondoriak, askotan, latzak. Zaharretxe batean sartu behar izatea,
eta beste batzutan heriotza ere. Bai, ariketa fisiko programa baten bidez, individualizatuta, batez ere indar entrenamenduan oinarrituta, lortugunen 4-5 egunekin Aitona Amonen bizikalitatea erabat aldatzea, ez? Ikusi genuen nola funtzionalki hobeto sentitzen ziren, arlo kognitiboan baita, eta hori ez genuen entrenamendu kognitiborik egiten beraiekin, eta horretan ere emaitza lortu genituen, eta ikusi genuena izan zen Aitona Amonen bizitza erabat aldatzen zela, ez? Ikusten genuen beraiek oso gaixo egon arren, ariketa fisikoaren onurak lortzen genituela beraiekin, eta hori ikusita esan genuen, haiek egiten baldin badute, zergatik ez beste poblazio guztia, ez? Eta hasi zineten bestelako gaixoekin ere lanean. Egin du COVID-aren inguruan beste programa bat, COVID-aren sintomatologia pixka bat saiesteko edo hobetzeko, eta gaur egun gaude lanean baita ere osasun mentalaren kontuarekin, ez? Bere onurak pixka bat neurtzen eta ikusten. Zen jakin, bagenekien, ariketa fisikoa ona zela. Non dago aldaketa, zein da aldaketa? Nik uste bizimodu estilo bat dela, ez? Eta badakigu ariketa fisikoa ona dela, baina oraindik ez dugu lortu gure bizimoduaren barnean sartzea. Maitzak hor daude, badakigu argi daude, baina pauso hori eman behar da, ez? Eta azkenean nik uste egin behar dena da pixka bat komunitatean ariketa fisikoaren papera azpimarratu, politika berriak gure soziedadean sartzeko eta aurrera eramateko. Ari dira, pitinka-pitinkaan neurri berriak indarrean jartzen, eta paradigma aldatzen. Ebakuntza luze eta larriak egin ondoren, orain saiatzen dira gaixoak mugiarazten lehenbailen. Gauzak asko, ikaragarri aldatu dira. Izugarri, paradigma aldatu eginda era bat, eta asko pozten nago horrek. Azkenean hori esan nahi du, orain arte egin ditugun ikerketak kontuan hartzen direla, emaitzoiek hor daudela, eta azkenean traslazio kliniko hori egin behar da gure zerbitzuetara. Ordun horrekin oso pozik gaude taldean, ze azkenean ikusten dugu egiten ditugun ikerketa horiek nolabait esan badaukatela erreperkurtsio hori, ez? Eta zerbitzuak aldatzen ari direla, eta immobilizazio prozesuak sortzen dituen kalte horiek saiesten joan bar garela, ez? Ospitalaren barruan. Duela 30 urte normalean zen reposo hori, famoso hori preskribitzea, baina gaur egun ikusi duguna da reposo hori gaixoa klinikoki estable dagoenean, nolabait esan mugitu behar dela, bestela kalteak izugarriak direla hospitalizazioaren prozesuaren ondoren, eta bere traiektoria erabat aldatu egiten da, ez? Dependiente bihurtzen da, eta horrek duen kostua izugarria da familiarendako eta estatuarendako. Inoiz ez da beranduegi eta inoiz ez gara zaharregi gure muskuluak eskurtzeko. Hori da mezu oso interesgarria, eta hala da, azkenean gure atletak nolabait esan 80 urtekoak dira, eta erikete fisikoaren onurak lortzen dituzte, orduan ez daukago inolako eskusarik besteok egiteko, ze ikusten ari gara inkluso kaltetuenetan lortzen dugu onura hori, hasi que ez dago inolako eskusarik ariketa fisikorik ez egiteko. Jakin min handia dutenentzat, adimen erneko jendearentzat, zientzia ... Esan daiteke orduan ariketa fisikoa medikamentu perfektua dela. Eta ariketa errezeta mediku bihurtuko balitz eta ez bakarrik konsultetako ohiko gomendioa? Bai, erabat. Horrekin bat egiten dut erabat. Gaur egun medikuntza ikasketetan badakite ariketa fisikoa preskribitzen, eta hori nik uste aurrera pauso izugarria dela. Badago evidentzia esateko ariketa fisikoaren onurak hainbat gaixotasun kronikoetan, evidentzia tipoa esaten dugula, oso potentea. Bai, preskribitu behar da, eta horretarako aurrera pausoak eman behar dira gaur egun, eta nik uste pixkanaka lortzen ari garela. Preskribitu egin behar da esan duzu. Preskribitu egin behar da, baina ariketa fisikoa egin, edo zerbait askoze konkretuagoa, eta agian lanean bertako polikiroldegiekin, beste modu batera, gizarte osoan txertatu? Bai, txertatu behar da gizarte osoan, hainbat arlotan, egin dugu lehen hospitalizazio prozesuan, beste arlo batzuetan ere, komunitatean, polikiroldegietan, badaukagu jendea formatuta horretarako, nik uste profesionalizuarrea daudela, eta pauso hori falta da, ez? Eta zein izango litzateke gutxieneko dosi hori, osasunean prebentziozko onurak lortzeko? Zer, zenbat, nola?
Hori oso galdera ona da, gaur egun horretan gaude, ikerketan. Beste pauso bat eman bar da eta dosi hori bilatu bar da, ez? Bakoitzari dagokion dosi hori, ez? Azkenean zu medikura joten baldin bazea eta gaixotasun kroniko bat baldin badezu, emango dizu pildora bat, baino dosi bat duena, ez? Eta ariketa fisikoaren jokatu behar du modu beren, ez? Azkenean, niretzat ona dena, igual zuretzat ez da ona, edo ez da hain ona. Ordun horretan gaude orain, pixka bat bere dosia kuantifikatzen, objetiboki, eta nola preskribitu tratamendu individualizatu bat. Zen esaten bai izut, 30 minutuz, ariketa fisiko neurri, astean 5 egunez. Bueno, gindezitako beste gauza batzu baita. Nik esango nizuk usten ari ganena entrenamendu multikomponente bat, estrategia hobeago bat dela, indar entrenamendua bere barnean sartzen duen ariketa fisiko programa bat, eta baita oreka entrenamendu bat, eta flexibilitate programa bat, eta horregatik entrenamendu multikomponente horrek badirudi dituela onura gehiago, ez bakarrik paseotxo bat ematea edo entrenamendua aerobiko horrekin alderatuta. Hori frogatzen aizate orain. Hori da, badago frogatuta eta guk egiten duguna da pixkat entrenamendu multikomponente hori beste poblazio batzuetan aramatea, COVID-anen inguruan, eta ez egin duguna, ez da. Egunerokoan ere badugu zer egin. Gauza erresak, igogailua hartu beharrean etxeko eskailerak igotzeak bizitza luzatuko balizu? Igoko zen dituzke? Igoko dituzu? Eta busa hartu beharrean oinez egiten baduzu bide erdia? Mandatuak zer horrek igotzen badituzu, etxera? Hori indar entrenamentua da. Badira bestelakoak. Oinez joan izan daiteke beste aldaketa bat, eta gero baita, igual zure bizitzan, igual orduko tartetxo bat, ordu bat, 45 minutu, ariketa fisikoari garrantzia emaz, ez? Eta 45 minutu horietan, pixkat jarduera fisikoa egin, eta horrekin pixkanaka hitz egin dugun errekomendazioa pixka bat betetzen, ez? Eta gero izan daiteke baita indara entrenamendu bat, gimnasiora jun, baita zure bizitzako arlo soziala landu, beste zure adineko beste jende batzuekin, ariketa fisikoa egin, eta horiek dira estrategiak, ez? Badaude batzu gure bizi moduan, ez? Eserita zaudenean lanean ordenagailuaren aurrean adibidez, 20 minutu ero altxatu? Bai, hainbat enpresa aldatzen ari dira, hori baita, ez? Gure lanak geroz eta sedentarioagoa dira, eta orduan sartzea hori deskantxo aktiboak deitzen ditugunak, ez? Altxatu, bueltatxo bat eman, hitz egin inguruko jendearekin, eta gero bueltatuko zara zure lanera, ez? Eta estrategia horiek sartu bar dira, ez? Mugitzeko diseinatuta gaude? Hori da lehendabiziko mezua esan dizudana, eta horregatik mugimendua beharrezkoa, gure gorputza, beharrezkoa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.